Jurgi Ekiza musikari baionarrak Argitzal izeneko bere bakarkako bigarren diska plazaratu berri du. Duela ia hamarkada bat atera zuen lehena eta bigarren honen xehetasunak kontatuko dizkigu azparren aste guztian zehar irekia izango duen denda efimeroan. Arratsaldeon ikusentzuleok, jarraian egongo gara Jurgi Ekizarekin, baina gaurko saioan Irun eta Hendaia batzen dituen Abenida Zubian ere egongo gara. Antxe eta Irratiak deserriratuen memoria izeneko erakusketa iriki berri baitu eta asteburuan topa 14 hasiko denez, Baionako koloreak Perpignanen izango ditugu eta honen gaineko xehetasunak ere bai Frank Dolosorren eskutik. Ez galdu. Ipar Euskal Herriko Kontseilu Sozialista Baionako Santu Espiritu auzoan dagoen Atalante Zinema zaharrean sartu da gaur goiz ondarrean. Bost urte itxia den gune bat da, Ejiko etxarena, eta ikusten ginoen beharra Baionan ukaiteko espazio bat, bai aktivitate kultural bat ukaiteko, bai aktivitate politiko bat eta sozial bat, beraz, ideki dugu. Beren hitzetan, askapen hori eta ondorengo okupazio antolatua ekintza logiko, legitimo eta sozialki bidezkoa da. Arratsaldeko 7:00 lekuaren aurkezpena iragarri dute, naiz eta jada polizia bertaratu den. Arriskoa beti hor da, polizia etortzeko eta gu hemendik botatzeko, beraz deitzen dugu besaretara adiegoitera, alik eta jende gehien hurbiltzeko ona hori gertatzean, eta bai, ahemanetan gira Ejiko etxarekin. Biharko saioan emango dizkizuegu Kontseilu Sozialistaren okupazio honen xehetasun gehiago. Errukbian, Baiona Perpignan eratu doa larun batean, topa malaua, lehen mailako xapelgoa abianda berritzere asteburu honetatik goiti, Abiron biziki indartsu aritu zen azken denboraldian, laugarren tokian sailkatuz eta finalerdiak jokatuz ere Oksitaniako Tolosaren kontra. Biziki ongi zen, ongi josatu dute Tolosaren kontra, da konten gira hemen, da nahigo nuke beste urtean finaletan airatzea. Très heureux, très fier du travail accompli. Gregori Patin, Laportaren managera izanen da beti, zalantzak tentsioak izan eta kontratua luzatu diote 2028 arte, kezka handia zen zalean artean izan ere, tirabirak daude Laurent Travers zuzendari berriarekin. Kezka ere, Tebitatatafuk eskuineko zutoinak minartu baitua soinean, ezin izanen du jokatu 6 hilabetez, eta beraz, ordezkoa bilatzen dute Baionan. Una hemen, deserriratuen memoriaren zubia erakusketa, Antxe eta Irratiaren eskutik, Lapurdi eta Gipuzkoa lotzen dituen Abenida Zubian. Gaur egun, Irun eta Hendaia lotzen dituen zubi hau toki biziki atsegina da gehienentzat ibiltzeko, benen denboran atea izan zen Euskal Herritar askorentzat, atea etxetik ihes egiteko frankismoarengatik besteak beste, ate bat etxera itzultzeko, batzuentzat bederen. Guk uste dugu garrantzitsua dela ez bakarrik belaunaldi berriekin, ez? Hainitzetan gaztei botatzen zaie pilota eta haien gainean gelditzen da, baina uste dugu gaur egune 40, 30 ingurukoek ere merezi dugula jakitea, ez? Nundi gato zen. Nik uste dut memoria demokratikoa jorratzea importantea da, eta batez ere Irun bezalako hiri batean, Irun bere kokapen estrategikoa oso importantea izan da, gure historiaren hainbat ekimenetan, eta memoria demokratikoa, memoria lantzea hiri honetan oso importantea da, eta ez gure historia ezagutzeko, baita ere importantea da, baina batez ere gure historiaren bitartez, baita ere gaurko egungo hainbat gauza ulertzeko edo behintzat ikusteko guk ere alako gauzak bizitu izan ditugula gure hirian bertan. Gaur egun ere gure munduan uste dut asko ikasteko badaukagula, hemen gertatutakoak balioko luketelako beste zenbait lekutan ere gertatzen diren egoerak ekiditeko edo, baina gizakiak badirudi akats berdinetan estroputz egiten dugula noizean behin, eta guretzat importantea da hemen bizitu genuen memoria hau
bizirik mantentzea eta gure gizarteak ere barneratzea giza eskubideen urraketak eman zirela gurean. Eta aurten zergaitik hau, aste honetan 89 urte betetzen direlako faxistek Irun errezutela. Ni gogoan dut nola nera amonak kontatzen zigun, bera altzatarra, kontatzen zigun nola bere aitarekin etorri zen ikustera, hondamendia ikustera. Eta horrez gainera udazkenan beteko dira 50 urte Franco diktadorea hiltzela. Gure historia hobe ezagutzeko podcastak eta argazki erakusketa hau igande arte Avenida Zubian. Jurgi Ekizak Argitzal izeneko bere bakarkako bigarren lana plazaratu berri du Agorrilaren 29an, estilo askotariko 11 kantaz osatutako sorkuntza. Paper horriaren gainean zenbait lauki. Argitzala da, hitz berri bat edo egin dudana argia eta itzala batuz. Ez da beharrez oposaketan diren binozioak batzeko, baizik eta hitz bat egiteko nun ez dakigu nun amaitzen den argia eta nun hasten den itzala, eta hori zen bizket ideia, erakusta mundua ez dela dena binarioa, dena bikoa, baizik eta gradu asko direla biloza. Nahi nuen ere erakutsi persona bezala ere ez girela beti ez rockeroa eta ez musikalaxa egiten duena eta baizik eta posible dela ere artista berak estilo musikal desberdinetan plazera hartzea eta adieraztea. Eta hori nahi nuen egin ez, diska horretan sartu ditut nire aurpegi ezberdinak janen dugu. Eta berak osoki marraztu dituen aurpegiak, gainera diska guztiz bakarlanean egin baitu, diskaren azala izan ezik. Ideia nuen astapenetik egitea diska bat olakasik autonomian egaren dugu. Gogoan nuelako ere parte bat grabatzeko Euskal Herrian eta beste parte bat Euskal Herritik kanpo eta Polinesian egon nintzen. Eta beraz, bada nuen albezain harin izan eta albezain bat erraz izan eta beraz erabaki nuen dena bakarrik egitea. Hori izan zen kantak bakarrik sortzea, letrak idaztea biztan da, baina gero ere jotzea, edo programatzea, grabatzea eta nahasketa lanak baita ere masterizazioa azken fian egin nuen nik neuk. Bizkat desafio bezala ez, bilakatu zen nola desafio artistiko bat eta ematen zidan aukera eni ere ikusteko zertaz gai nintzen eta zer aterako zen lako prozesu bat. Portada hori Zaha Labon Faixera Kolaz izeneko artistak egin du, Baionako artista bat da. Azken momentuan ezagutu dana eta ez zuena bat ere ezagutzen dene musika. Eta biziki interesgarria izan da, berari bidaltzea diskaren mastora argitaratu baino lehen, baita hitzen itzulpenak. Eta hortik abiatuz, bi ordu berantako bidali zidan idei bat, eta idei hori kasik bertsione finala izan da. Beraz, kolaz bat da normalki 21 zentimetrokoa dena, holako aski txikia. Eta horren argazki bat egin dugu eta erabaki dugu portada diskaren poxeta honekin egitea. Diska berria Pascal Irigoyenekin batera egin berri duen itsasbiraren ostean dator, esperientzia biziki interesgarria artistarentzat. Orantxe egin ditugu beraz 2 aste sakekin, Pascal Irigoyenekin belaontzi batean, kontzertuak egiten portuz portu dioten eta kontzertuak egiten herri hauetan edo ondoko herrietan. Esperientzia paregabea izan da, musikalki lehenik Pascalekin gozatu dugu hainitz, ideia zen bere kantak eta nire kantak egitea bata bestearekin, hori bizikuntza pastura. Eta gero abentura bezala ere, belaontzi zibiltzea, haizearekin entzinatzea, izan da zinez zerbait biziki edera. Eta jarrateko itzuli naiz, azken data egin dugu diskaren kaleratzearen bezperan. Beraz, diska atera denean, nintzen horrenik bizkat bilatik sartzen eta hori, eta kostatzen zait berriz konektatzea lugarekin jarrateko. Munduaren kontak izunetikak
sentitzen denak. Baina konektatu seguru konektatuko duela irailaren 18tik urriaren 28ra bitartean, 21 kontzertuko bira aurre ikusia baitu, lehen kontzertua Bilbon eta azkena Baionan. Idaiak baoteru zentzurik, itzultzerik gabe. Ikus-entzuleok itsasbirako irudi eder hauekin eta kontakizunetatik kanta ederrarekin jaso gure gaurko agurra. Bihar arte! Munduaren beste puntako kale, kantoi hura badago. Ene baitan esploratu gabeko, paisaiak badaude.